dudetan egon naiz Baskari honi zerekin hasiera eman. Ta dudia esan, mai bendizioakin hasi, ero Kataluniari bertso bat eskainita hasi. Eta gero, bi ardauak hartu ditzutenean erabaki dut, bisak ingo ditugu. Etorriko dauzue. Etorriko dauzue Kataluniari bertso bat eskaintzera. Eta pentsatu dut, nereak elgobartarron artean botuak irabazteko, berak bedinkauko dabala maixa. Maialen zuzatzen duen, baiet, ez? Gero pentsotan ekan baitxa ere, Maialen hilagatzia, rasoiri bertsoen bat eskaintzeko aukeria. Baina, bueno. Nere atoxu ez esaten duzue. Ez ez? Jakizue intenta bedula. Ez da izuri ondo urten. Gero, eurak ere pare bat kopartzen dituen nien ibarra. Venga, honekin da. Ez ezaguna bat izan behar zen, zer egingo diogu ba. Naiz nere ama behin San Miguelen sortu aspaldi mundura. Zuek esaldi hau esan ezkero izenak ez dit ardura. Zein jatorra zen behin txarridunan egon zen rubia ura. Bateko feminismo, besteko euskara, bi ardatzak finkatzen alegindu gara. Ongi etorri bertso Baskari ondara, letrenta kantuaren errepublikara. Ahalduntzen bagara bizpan dago jada, hau lurrikara baten epizentroa da. Arratsalde on elgoi bartarrak, hauze plaza pare gabe. Herri hontan beti zaintzen gaituzte, mimoz gozota xuaben. Saio bikain bat egin nahi dugu, espektatibaren pare. Boda itxurako Baskari hontan, ta ez konberririk gabe. Bueno, eseri zerate baina. Izango dut, ez azkenik eman esateko beratu. Bai, iruro. Nik eran nahet urbaso bat, albatu gana bete ekarri eta traia zatero bai urbotia bat urbaso bat oso zen. Vale. Bueno, hasiera mateko saioari ekarri dut hitzaur hasierako ohar bat, eta liburu baten hitzaurrea, eta liburu hori Virginie Despentes idatzi zuen, ondala 11 bat urte, 2006an, frantsesez, eta aurten ekarri du euskerara Itziar Diez de Urturronek. Igual ya asmatu bezu zein da, kinkontoria, eta, gehiago lusatu gabe irakurriko pasartea, eta gero esango bezuet, zeri kantatu behar diozuen zuet. Eskerrak asko, Emakume zuri, seduktore baino puta ez den hori, ondo ezkondua, baina inoren itzalean bizi ez dena. Lan egiten duena, baina arrakasta handirik gabe bere gizonaren gainetik ez gaientzeko.
Mehea dena baina elikadurarekin neurotikoa izan gabe. Gazte dirudiena beti, baina kirurgia estetikoak desitxuratua ez dagoena. Ama arraitsua, baina ez osorik emana fardeletara eta umeen etxeko lanetara. Etxeko aldere fina, baina ez ohiko neskamen. Ikasia, baina ez gizonak bezain beste. Emakume zuri zoriontsu hori, muturraren aurrean etengabe erakusten digutena haren antza izaten ahalegindu gaitezen. Edozein euskeriarengatik aztoratzen dela iruditzeaz gain, kontua da ez dudala sekula ezagutu inon ere. Are sinetsita nago ez dela existitzen. Depantek aipatzen dituen ezaugarri horietaz gainera, ze beste ezaugarri ditu emakume egokiaren mito horrek. Zeinek ez du nahi andre egoki eta zuzenaren xenda, ofizioa eta itxura aipatu diren zerrenda. Hortaz gainera inoiz ez dago bere honetik irten da, beti neurrian pozten da eta neurrian haserretzen da. Eta gehiegi kexatu gabe, lanak hartu bere kargu, ez da existitzen baina agian bere antza badaukagu. Zu irakurtzen egon zarata, esan dut hori garagu, ez esaten ausartu ez da, beti bai esan behar du. Zeharo hori ez gara baina, hurbil xamar dugu marra, andregokia beti neurriko, beti hauan irrifarra. Hemen atsegin izatea da, doai bat haundi xamarra, baina itzelezko tirania da, atsegin izan beharra. Talan pila bat behar dira, irripartxuta debalde, kritika batzuk arrazoizkoak, baina albada suabe, ta ez okurritu inoiz jartzea gizonezkoien pare, arrakastatxu izan behar da, baina biziorik gabe. Eta bakean dagoenari, utzi egoten bakean,
Ez beti hasi zure aldarri, feministen atakean. Berezkaterik ez dugu baina, lotuta gaude katean. Beti mugituz sosa izatean, ta histerikaren artean. Guk nahi genuke algara egin, iskanbila eta komeri, ez modosita ta ez neurritxu, aparatosa ageri. Jan eta edan nahi bezala ta sofa batean lixeri. Batzutan ozen hitz egin eta hankazabalik eseri. Bueno, 1996an, 80 kilometroak izan, eta Onjarrin aterazian emakume batzuk lehenengo aldiz alardean berdintasunez parte hartzen saiatzera. Esartu zen opezela ostikoka bota zituzten. Eta, bueno, 20 urte pasatu dira, bota bat, orduz geroztik, eta ja nahiko ezaguna da alardean gatazka. Eta, bueno, aurten Arantxa Urte Bizkaia izan zela idazlea dela eta parte hartu zabala, ez dakit, mikrofonoa aide ditzen soinua moduan, ez? Bueno, eske hor gainean ez nagoen oso modu, así que llaman jarri nahi zilbanen aurkoari jarraitzen. Bueno, hoxe, Arantxa Urte Bizkaia izan zela, 96ko iraian 8an hor parte hartu zabanetako bat, eta 20 urte pasata esan du asko kostatu zaiola, baina por fin lortu du idaztea horri buruz, eta bueno, pasarte bat irakorriko dizuet bidean ikasia liburua, dakizan liburuak. Asfaltoa zartatzeko bi modu daude. Bata animaliena, gizakiona. Hartzen duzu eskutan lanabes bat, pikotxa edo albada mailu neumatikoa, eta kolpeka zarata eginez, puskatzen duzu hautsezina dirudien azala. Bigarren modua landareena da. Bultzatzen dute azpitik, isilean, etengabe. Eta halako batean nahiko atentzio bildu dutenean, eten egiten dute gainean duten geruza. Guk 1996 urrun hartan lehen modua hobetsi genuen. Ez genuen mailu neumatikorik ez pikotxik, baina iruditu zitzaigun kalera salto eginez, azpitik isilean bultzaka baino arinago lortuko genuela helburua. Arinago. Edo pentsatu genuen ez genuela hamarkadatan bultzatzen jarraitzeko aski borondate. 20 urteren buruan, lurra bertatik bertara aztertuz gero, ahaldera lupa baten laguntzaz, antzematen da nondik zartatuko den asfaltoa. Beraien burua asfaltoaren jabetzat dutenak horretaz jabetzen ez badira ere. Oraindik ere ez dakiguna da, hausketa sakonak zenbat urte gehiago hartuko dituen. Nerea eta usua, aztu zaiten azalta. 1996an alardera sartu zineten bi emakume zarete. Orduz geroztik ekinean jarraitu duzue urtero Jaizkibel konpainiarekin ateratzen. Eta deliberoz eta buru belarri borrokatu zarete hainbat urtean. Baina aurten Nereak erabaki du ez dela desfilatzera aterako.
Bultzatzailetzat konplize batzuk ta sendo zenbait idea, bortizkerian erditik egin dugu denok bidea, ta borroka hau guztiona da zurea eta nirea, baina alere aitortzen dizut nekatzeko eskubidea. Eskubidea aitortu eta edonork ulertu, edonork aituko luke. Borroka hontan igatu gara, bidean hainbeste urte. Ja erretxintzen hasian nago, nire simurta apunte, eta datorren odol berria zikindu egingo nuke. Itxura denez zure kontrako bilakatu da denbora, indarrak bera egin dizuta agian izuak gora, baina alere ez da alperrik gaur arteko zure obra, txilibitua jotzen hor datoz alaba eta iloba. Gure alabak eta bilobak jarraitzen dute jokoa, berreskuratuz behin kaletatik kendu ziguten txokoa. Azpitik edo gainetik berdin pitzatzen da asfaltoa, ta gerturatzen hasia dago azkeneko asaltoa. Naiz da oraindik ezin aritu gure herrian berdinetik, naiz eta oihu egiten duten lepoetako zainetik. Zu bazoaz bai, baina umorez tira nahi dut min gainetik. Nerea arren plastiko beltzak kendu ezazu soinetik. Kolore beltza nik jantzi ohi dut, soinekoetan gustora, baina zu lasai ez dut egingo plastikoekin aproba. Nik animatu egingo zaituztet urtero gerora, ta asfaltoa hautsi albada plastikoa urtuko da.
Nerea. Bueno, oindala bi edo hiru aste jakinarazten zuten nork irabazuen aurtengo literaturaren Nobel saria. Kazuo Ishiguro. Japonera jatorrekoa, baina ingelesa Bretaña handian bizi izan da bere bizitza guztia. Eta jakinarazpenan bi aramunetan, Honintza Iruretak artikulu bat argitaratu zuen argian, irakurrengo dizuet. Titularra, Literaturako Nobel sariaren sekretua, etxeko lanak emaztearen esku uztea. 4 astez idaztera jarria, ez telefono deirik, ez e-postarik, ez otzordu prestatzerik, ez inolako etxeko lanik. Kazuo Ishiguro literatura Nobel sariak 2004an kontatu zuen bere sekretua. Etxearen ardura emazteak hartu zuen. Nobel sariak Guardian egunkariari azaldu zion nola Man Booker Prize saria irabazi zuen The Remains of the Day liburua idazterakoan, ezinbestekoa izan zen emaztea etxeko lanez arduratzea. Ondoko esan zuen berak. 4 astez egunerokoa gustuko nuen. Idatzi baino ez nuen egingo, goizeko 9:00 hasi eta gaueko 10:00 bukatu, astelehenetik larunbatera. Bazkaltzeko ordubete hartuko nuen eta 2 ordu afaltzeko. Ez nuen ez ikusiko ez erantzungo e-postarik ez da telefonorik ere. Etzen inor etxera etorreko. Lornak, emazteak, naiz eta agenda betea izan, jatordua prestatuko zituen eta etxeko lanak egin. Horrela, lanerako ordu gehiago izateaz gain, halako egoera mental bat lortuko nuen. Hau da, fikziozko mundua neurea baino errealagoa irudituko zitzaidan. Maialen eta Nerea senare emazteak zarete, Nereak bere obra handia idatzi nahi duela eta Maialen zuri eskatu dizu 4 astez zeuk egin ditzazula etxeko lan guztiak. Ni artista jaioa, bikaina nabarmen, neuk ere ez dut sinisten zeinen ona naizen, eta lanean hasi nahi nuke lehenbailen, mesede hau egingo didazu Maialen, zure lana aitortuko dizut de Guardianen, zure lana aitortuko dizut de Guardianen. Beraz egingo dugu begia begitruk, mila esker artista, nik maite zaitut. Preparatuko dizut, otorduta zurrut, oea ondo egin ta egon buruzut. Nahi baduzun novela ere idatziko dut. Nahi baduzun novela ere idatziko dut. Eskatu beharko dizut humiltasun legez, horretan ere oso bikaina naizenez. Sukalde kontutan aritu mesedez, modu hortan errazago izango da berez.
Zuk idazten dakizu nik kozinatzen ez. Zuk idazten dakizu nik kozinatzen ez. Zu kocinan zabiltza bastante arraro, nik idazten badakit ta ondo zeharo, baina itxiko ditut kuadernota hau, lau astez kozinatu esan duzu klaro. Esan nahiko zenuen lau aste gehiago. Esan nahiko zenuen lau aste gehiago. Ezpatak zorroztuta zatoz berehala, bai lau aste gehiago gaur arte bezala. Badakizu fikzio asko behar dudala, ondo konzentratuta ez izan terrenala. Ta sortuko dut biontzat fantasi sexuala. Sortuko dut biontzat fantasi sexuala. Sexue realitate bat nik nahiago nuke. Ez zientzia fikzioan hainbeste jardute. Enen nere senarrak ze fama entzute, ta tope salduko du propaganda truke. Etxeko Andren nobelik emate aldute. Etxeko Andren nobelik emate aldute. Hortan fin arituko ginaken itazu, baina ez dut ematen egidazu kasu. Zuk lan apur bat egin taurrengoan aizu, privilegio txiki bat ere badaukazu. Liburuko itzaurrea idatzi ezazu. Liburuko itzaurrea idatzi ezazu. Azken proposamena ukatu beharko. Zure hain gustokoa elitzakelako. Bikote hontan munduan horren beste gako, ona hemen gizon bat historiarako. Eta beste Andre bat historiatik kanpo. Eta beste Andre bat historiatik kanpo. Bueno, zuretzat aukeratu duten liburua da Siri Husbeten mundu liluragarria, ez da ezagutzen den du. Bueno, eleberri bada eta eleberri horretako protagonista deitzen da Harriet Burden, baraten edo.
Eta bera artista da, baina, bueno, ezaguna da batez ere 80ko eta 80ko hamarkadako New Yorkeko arte giroan, bere senarra bildumagilea dalako, kolekzionista, eta orduan itzen dituztelako etxean festa eta erakusketa handitxak. Baina gorden hori, berak eskultoria da, eta orduan amorratuta dago bere lana ez dalako nahikoa serio hartzen, eta erabakitzen du esperimentu bat bitxia. Eta orduan itzen du tratua gizon artista batekin, eta bere lanak aurkezten ditu gizon horrenak izango balia bezala. 20 urte pasatu dira orduz geroztik, eta atzera begiratu du. Ez daki hartutako erabakiak kalte egin zion edo mesede. Gizonarekin tratu egiteak eta bere lanak gizon horren izenean aurkezteak ez daki mesede egin dion edo kalte. Artea eta kultur munduan prestigioz eta doaiz. Beteta baina sarri izenak mesede egiten du edo gaitz. Damutu egin behar ote dut edo hautatu nuen garaiz. Emakumean izenarekin bide ziorretan zoaz maiz. Ta gizonezko sinadurakin autopistatik heldu naiz. Larai, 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 larai. Autopistatik heldu naiz. Zuri eta beltz bi alderditan banatzen da gizartean. Gizonek dute gauza jakina hoberena den partean. Nik baneukan bai nahiko zer esan, lana eta aldartean. Ta nere obra bilakatu zen punto eta apartea. Nere izenez izango zena emakumeen artea. Larai, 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 larai. Emakumeen artea. Naizta munduak batzuk goratu eta besteak zapaldu. Ideia hortan ezin geratu ta beti keja azaldu. Atzera beira einote dedan orain urte batzuk galdu. Prestigioa irabazidet baina zentzurik bai aldu. Zabaldu behar nuen lekuan ez dut biderik zabaldu. Larai, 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 larai. Ez dut biderik zabaldu.
Bueno, hau hirurontza da berriro. Orain beste, atzarreko beste idazle bat, ditzen da Han Kang, Hego Koreakoa da. Eta, munduaren bazter honetan ezagun nahi da, idatziz, iaz emanzketelako nazioarteko sari garrantzitsu bat, eta orduan inglesetik iritsi da beste hizkuntza askotako. Eleberri horren izena da Vegetarianoa, eta eleberri horretako protagonista, Yeonge, vegetarianoa hori da, izenburua argi erakusten du baita ere. Zehatzago esan da, liburuan hasieran erabakitzen du vegetariano egitea eta horrek jartzen du dana azpikoz gora. Eleberria hola hasten da, irakurreko izuet hasiera eta Yeongeren senarra izketan nahi dana. Nire Andrea vegetarianoa egin zen arte, ez nuen inoiz pentsatu pertsona berezia zenik. Egia esan ikusi nuen lehengo aldian ez ninduen bat ere erakarri. Azkenean berarekin ezkondu nintzen ala ere. Itxuraz xarma berezirik eduki ezarren, ez zeukalako akats agerikorik ere. Patxada itzelean sentitzen nintzen bere ondoan, izaera soil-soia baitzuen, ez freskotasunik, ez graziarik, ez dotoreziarik. Baina gero vegetarianoa nintzen, eta zaiaz. Orduan, Uxue, zu ere pertsona arruntzat zintuzten zure ingurukoek vegetarianoa egin zinen arte, baina vegetarianoa egin ostean dena jarritzitzaizkizun kontra. Honean edo txarrean, baina denek nahi zeituzte konbentzitu, okela jan dezazun berriro. Tartean Maialeneketan ereak. Bilera bat antolatu dute, ea zentzatzen zaren, goz? Eta gidoia ere erabaki dute. Nerea izango da polimalo eta Maialen izango da polibueno. Uxue guri ere gustatzen zaigu letxua eta salda, baina denai kontra egite hori zure pose bat ezalda. Vegetariano egin naizela eta omen aiztu nantean, beste batzuek esobran dezuen pose interesantea. Vegetarianoak zarete kontra esan askokoak, soinean dauzkazun bota hoiek ez aldira larruzkoak. Eta albotik euli beltz batek molestatu du Uxue, zurrumurru bat aditu dut nik, zuek entzun alduzue. Dena ez duzuzuk egin beharrik koherentzi kolpe baten, Uxue utzi zaiozu behiari vegetariano izaten. Eta hauei laztu zaizkie mingaina eta azala, biek nere plater beretik jango balute bezala. Baina bai txerri eta bai txalak, bai ollota bai ate, guk hauek jango ez bagenitu, desagertuko lirake. Eta zeinen arrazoi sendoak, bota ditun segunduan, hau bizi da oraindik baserri puinetako mundua. Jaten degunak eran ezkero zure azelgen antzera, iluntzeko zazpiterritako ximeldu egiten
baina berreskuratu nahi bada zelga hoien diztira, frigorifikoan sartu eta berpiztu egiten dira. Ni nazkatu nahi zure kexekin, ta esango dizut ongi, Afrikan gozez dauden entzako insulto bat dela hori. Holaxe dabil arrazoiketan tirokata bere kasa, argumentario zabal horrekin bai espinalera pasa. Zer eramaten dan uraxe nahi hori dezu betikoa, orain ja esan vegana zerala da lesbiana politikoa. Egia esan belar jaleana eiten zait pixkat sosoa, ta pixkanaka lortu nahi nuke guaiarentzat pak osoa. Banai baduzu zure letxuga, guztiak zu jaten hasi, baina behintzat ez gaitzazu beti errudun sentiarazi. Bueno, amaitzen joan beharko da, trabeska harrapatua, ni belar sosoa naiz bai baina zu haragi pikatua. Nerea zure txando, Bueno, bertako beste idazle baten pasarte bat ekarri dut. Kaitxanin Minerreka hortan literatu du eleberri bat. Nola heldu naiz ni honaino. Eta, bueno, ez dakit ezagutzen. Eleberri horretako protagonista Jezabel da oso pertsona ezkertiar eta inkonformista. Ez da veganoa, baina, bueno, hortxe dabil. Lagun vegano asko duzka. Eta horrek hasi vegano itxu zaitxu. Eta hori da Pulp Fiction, baina Pulp Fictionen Samuel L. Jacksonen Andrea vegetariana da, eta berak ez den du, nire Andrea vegetariana da, eta duan ni vegetariana honez, kasi, bueno, hori, veganoa da, konformiste ezkertiarra, eta hori dana. Eta alako batean lanean soldata egotzen diote, postuz egotzen dute, eta osaba bat hiltze zaio eta beste diru mordo bat uzten dio oinordetzan. Eta arduan Jezabel alokairuaren defendatzaile sutsua izan da beti, baina azkenean erabaki du diru horrekin dezaken inbertsiorik onena dela hipoteka bat eskatzea, eta herentziako diruarekin eta soldata handiagoarekin eta hipoteka horrekin etxe bat erostea. Eta orduan bankora joan da, eta negokitu zaio Eduardo banketxeko langilea, eta bueno, esan dezagun ez dela egoera guztiz eroso bat, bien arteko elkarrizketa hori. Eta Eduardorekiko hartu eman horren arira Jezabelek hausnarketa hauxe egiten du. Hor sentitzen zara txiki, erraza baita tabernan, kalean, ezkertiarron artean esatea, emakume independentea zarela. Bakarrik bizi zarela eta ez duzula ez gizonik ez bikoterik behar zure alboan. Hor oso ondo gelditzen da postura hori. Erreferente ere izan zaitezke beste batzuentzat. Baina mundua ez da ezkertiarra. Dagoeneko ezkerra bera ere ezkerra ez den bezalaxe. Ez modernoa, are gutxiago feminista. Eta orain Eduardo Cabroiak sortu didan egoera bezalakoetan sentitzen dut jendarte normalaren pixu osoa. Nahi duzuna esango duzun eska, baina nik ez du sinesten inork bizimodu hori bere borondatez erabaki dezakeenik. Denok nahi ditugu beste gauza batzuk. Nerea, zu noiz sentitzen zara txiki eta nola egiten diozu aurre?
Behin bertso eskolan hasi nintzen, ondo pasatu asmotan, oraindik hango momentu denak, hartu ohi ditut gogotan, hartu ohi ditut gogotan. Eskolarteko tasariketak neure buruaz borrokan, orain saioak jende onarekin, Elgoibarren zein Algortan, ta entzuten dut askotan, Sorbaldako epaile bat esaten, zuk ez dakizu bertxotan. Sorbaldako epaile bat esaten, zuk ez dakizu bertxotan. Gero 18 urte bete, ta espektatibak gertuko, gurasoek ekarri zituzten, gure etxera 2 auto, gure etxera 2 auto. Beti urduri, alferrik trukoak truko. Horrela ez dakit aparkatzen, eta onartzen dut punto. Oraindik ez dut gustuko, Sorbaldako epaileak dio, horretzaizu kabituko. Sorbaldako epaileak dio, horretzaizu kabituko. Baina mundua osatzen dugu, hainbeste pertsona txikik, ta txiki sentitzeko uneak, helduko dira oraindik, helduko dira oraindik. Indartzen goaz eta gu pagatoz aspalditik, egun baten hasikoten naizen, egia esan ez dakit, baina orain zuengatik, epaileria ez duten zuten zuen txaloen gainetik. Epaileria ez duten zuten zuen txaloen
Uxue. Bueno, hain esaldi bat esango izue bakarrik. Literatura egingo badu, emakume batek dirua behar du eta gela bat beretzat. Ez dakit baki zuen, zeina da, saldi hori. Zeina da, Virginia Woolf. Virginia Woolfen saldi bada, gela bat norberarena saiakeran abia puntua. Baian eta Uxue, dozein gizako arte egingo badu, zer behar du emakume batek. Andre batek lortzeko esperientzia ta bide horretan ez hartzeko etxia behar ditu dirua gela bat etxia eta horrez gainera hartu lizentzia ta importantena kriston pazientzia ta importantena kriston pazientzia. Pazientzia eta ez eman amore, dena erlatibizatu ta aski umore, lanerako gogoa aldartetako de, Andreak beharko du lehen eta gerore, gizonek adina lan ta ausardi doble. Gizonek adina lan ta ausardi doble. Ausardia doblea, erdia katxea, ta denek azalpenak sarri eskatzea, ondo egin guztiei beitzea atzea, eta behar dena da jateko trantzea, egiten dunarekin ondo pasatzea. Egiten dunarekin ondo pasatzea. Hau esateko badut nik zerbait apuru, ez dekit den nekea edo egia puru, guk kejatzeko mila arrazoi ditugu, alere sinesten dut gorputz eta buru, kejatzeari ustea ere behar dugu.
Noiz kejatzen gara denotan abilen, ta nire noiz baiten hor nola banabilen. Nahiago umorea baldin bada gaien, eta kejazta morruz desmaiau baino lehen, bertsoa puntu eusen jartzen dut maialen. Bertsoa puntu eusen jartzen dut maialen. Maialenek badauka baizer hobetua, eta munduarekin bere mendekua. Gaur arteko bidea dugu balekua, baina keja ez bedizan trampa perfektua, eta ez ausartzeko eskutalekua. Eta ez ausartzeko eskutalekua. Naizta bidean baden amaikako meri, bidean bagabiltza hortantxe gaitzerdi. Urratuaren zola zapata galtzerdi, ausartu beharko da takatxa zilegi. Hanka sartu ezkero atera ta segi. Hanka sartu ezkero atera ta segi. Hasi zerotik eta gero amarrera, gure autoexigentzi eta abarrera. Beti puntaren puntan nahi dugu karrera, baina bersotan ere jasko xamarrera. Estropozka, estropozka, bagoaz aurrera. Estropozka, estropozka, bagoaz aurrera. Etorri nolak berriro? Bueno, hau ere oso motza da, eta da liburu baten izenburua, Ana Malagonek idatzi liburu baten da urte batzuk, lasai ez da ezer hartatzen. Zuek zein ez den diozue eta ze egoeratan, ez da lasai egoteko ez da ezer hartatzen. Lasai ama, ez da ezer hartatzen. Lasai lur eta Esaldi horrek sarri asaldatu oinau, bi errima berak bota, ta behar ziren lau. Lasai ez da ezer pasa, ez dira enterau, ez dira enterau. Maskulinitatea hain kuriosoa zen,
Gauza denak ez dira gauero altxatzen, baina zu egon lasai ez da ezer gertatzen, ez da ezer gertatzen. Ta berriz txapelketa, ze pentsio usai, hemen bi baditu kanporak eta zai, ez da ezer gertatzen, egon zaitezte lasai, egon zaitezte lasai. Txapela, txapeleta, mundua da mundu, ta gazte jende honek hainbeste kontu ondu. Lasai ez da ezer pasatzen, etzera amondu, etzera amondu. Txapelketan guztiak oin neskei begira, horrelakorik etzen esperotatira, kezkatu ze orain zerbait gertatzen ari da, gertatzen ari da. Ume bat baineran ta antze pardel usai, eta gaur bikoteak lantanik beraz jai, ez da ezer gertatzen, egon zaite lasai, egon zaite lasai. Ume bat negar ez da bi ume bainatzen, gainera bikotea ondotik kejatzen, ez da ezer gertatzen, amets gaizto bat zen, amets gaizto bat zen. Ta gustoko norbaitek esatean hola, zurekin lagun legez ederki dagola, ez da ezer gertatzen, ez dio axola, ez dio axola. Kotxe baten atzean 10 minutu zai, nerea aparkatzen ari da, ai, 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 ez da ezer gertatzen, egon zaite lasai, egon zaite lasai. Ta pentsa ze aldarte aste azken baten, txapelketa txar baten zer egin nezaken. Ja, ez da ezer gertatzen, ez dudan esaten, ez dudan esaten. Berdin dio zenbatetan duzun hanka sartzen, edo bertsoan lautan bazara geratzen, zuia maialen zara ez da ezer da gertatzen. Bai, zu maialen zara, ta ez arlotea, baina batzutan kalte alako dotea, sarri ez da inona lasai egotea, lasai egotea. Gazteak hor dabiltza loreak botatzen, edo jende aurrean igual ondo gehatzen.
Maialen ez izan da, ez da ezer gertatzen, ez da ezer gertatzen. Egia da badakit ederki zein naizen, nerea izan da ez da ezertxo gertatzen, ta Maialen ez pasara, ez zara pasatzen, ez zara pasatzen. Jendea kuadernoekin ta fotoaren zain, ez du etenik egin ezun hori esan nahi, entzule maite arren egon zaite lasai, egon zaite lasai. Bueno, Virginia Woolf helduko diot, lehen aipatu dugu. Virginia Woolf ikono moduko bada, eta ikonoekin gertatzen da gauza bada, ezagutze ditugula beraien lanari buruzko zertzela batzuk, edo pelikula bat ikusi genuela eta badakigula nola hitzan, errekara sartuta. Nire kasuan bentsat, orain dela gutxi arte Virginia Woolfekin hori izan, kasua. Eta, orain dela gutxi, Woolfen biografia bat erosi nuan, 800 horrikoa, eta asko eskubritu ditu, kondio beste bukatu. Azken nire litzen da, bai. Eta, orduan, hilitzen da bukaeran, baina kilo baino lehen. Kilo baino lehen hiltzen dira bere gurasuak, eta, bere familiari buruzko gauza batzuk eskurritu ditu, tartean hori. Virginia Woolf jaio zen, 19. mendean bukaeran, eta, pasan pixka bat, Victoriar garaiaren azkenengo ondarrak edo zian, eta bera bizi zala, aldaketa oso handixak ikusi zitsuan, aurrerapen teknikoak, bera aurtzaroan bizizan etxia eta garorak izan zana oso diferenteak zian, emakumeek botoa lortu zuten, morala baita ere laxotu izan edo, bi mundu gerra gertatu zian, eta aldaketa hori bere kasuan gertatu zen belaunaldi batetik bestera. Bere gurasuak zian Victoriar petopetoak eta bere nahi arreba berriz modernitatearen ekumeak eta idatzitako eta pintatutako gauza batzuk bere margolaria zen, oso modernitatearen ikurrak edo dira gaur egun. Seme alabak nahiko gazteak ziala egin zian gurasuak, ama hiltzan lehenengo eta aita handik urte batzuetara, eta eriotza horiek nahiko erabakigarriak izan zian seme alaben bizitzetan, batez ere aitana eta batez ere alaben bizitzetan. Biografialari honek dioenan arabera, aitak, Virginia Woolfen aitak, Leslie Stephen, ditzezago, premiazko omen zuen emakume mota jakin bat edukitzea bere inguruan, eta mendekotasun harreman kaltegarriak ezartzen zituen haiekin. Leslie Stephenek emakume haiek vampiritzatzen zituen bizi fluxua xurgatuko balie bezala. Eta orduan, Leslie Stephen hil eta 25 urtera Virginia Woolfek hau idatzi zuen bere diarioan. Leslie gaur 96 urte beteko lituzke, eta aize iritsi zitekeen adin horretara. Nik neuk ezagutzen ditut adin horretara iritsi diren hainbat lagun, baina zorionez ez zen hala izan. Haren bizitza guztiz zuntxitu izango luke nirea. Zer gertatuko ote zen? Idazketarik ez, libururik ez. Pentsa ezina litzateke hori dena. Egunero pentsatu ohi nuen amarengan eta berarengan, baina afarorantz idatzi ostean kanporatu egin dituen nire gogotik. Orain bera, aita, itzuli egiten da batzuetan, baina ezberdina da. Orain garaikide gixara itzultzen da. Uxue zer esango lioke Virginiak garaikide gisa itzultzen zaion aita horrek?
Liburu batzuk idatzi ditut, nire kinari jarraika. Batzuen ustez naiz ezin diren, genero orotan sailka. Orain arteko lorpenak ere, nola izan diren 11. Beste garai bat zendun zurea, denbora aldatu baita. Orain ni ez naiz Wolfen alaba, gaur zu zara Wolfen aita. Arteekiko guk bagenuen, txikitan nahiko interes, baina nolatan zure altzoan, ezin gendun hartu babes. Gero hil zinen eta bidea, ez zaigu geratu errez. Oztopo batzuk badiren arren, batzuk trabes inoiz aurrez. Nik zurekiko zorrik ez daukat, zuk nirekiko ere. Ta azkenean eranzten dira, trajeak eta maskarak. Gainditu ditut aitzakiak ta gainditu ditut ikarak. Gela bat badut niretzat eta han pasatzen ditut gabak. Naiz eta biok jasan genitun, gure garaietan trabak. Guztiok gara geure denboren, semeak eta alabak. Bueno, hirurontzaz, pasarte batera. Orain irakurriko dizuean pasarte hau da Hor Zuriak jatorrizkoan White Teeth izeneko eleberri bateko pasarte bat, Sadie Smith idazle ingelesana, eta gehiago luzatu gabe.
Bitxia da gure mundu moderno hau. Hizketan aritzen dira neskak diskoteketako komunetan, eta hauxe diote. Bai, larrua jozidan eta gero alde egin zuen, ez ninduen maite. Ezin zion maitasunari aurre egin. Benetan gaizki zegoen, etzekien ni nola maitatu ere. Orain nola iritsi gara honaino. Ze arraio gertatu da mende desatsegin honetan, sinetxerazi badigu jende guztiz atsegina garela, espezie maitagarri bat oroz gain. Norbaitek maite ez gaituenean zergatik pentsatzen dugu norbait horrek gabeziaren bat daukala, gaizki dagoela aldez edo moldez. Are gehiago, gu maitatu ordez, maite badu jainko bat, negarrez ari den ama Virginia bat. Konzeptu sakona zen galdera gisara, ta astreatzen nabil ona eta ara. Akaso nor nahi ona maitatzea ara, baino batzun kasuan txundigarria da. Beti besten mimota itzen arrantzale, beti besten maitasun ta musuen zale, eta jaso ezean orduan jakale, geure burua maite ez dun seinale. Maitasuna zor zaigu hasi eta buka, ai egi horri atera diozuzuk punta, baina inkonformidade hau ez da gure kulpa, ura merezidunak ardoa nahi duta. Nik ustez badut nahiko sentipen sanorik, ta ez merezi ez duna maitatu asmorik. Egia esan ez dut eduki askorik, komonetan alako konversaziorik. Diskoteketan asko ibili naiz jada, maialen zu ere bai oroitzen alzara. Maite ez gintuena, maite ez gintuenak gabeziak laga, maite ez gaituenak kabroiziki bada. Ai maitasunak ditu ertzak teoriak, danele oiek ziren ur sakon handiak,
Naik ez dizu sortzen hainbat barru sute. Nor naik ez duzu nahiko duzun lain bertute. Gu maite gaituztenak oiek maite guke. Ta gorrotagarriek elkar maite dute. Mundua ez da banatzen ongi partez parte, maitasuna gehiegik baldin badaukate, eta ez ligukeli egingo horrek guri kalte, egorik gabe dena erraza litzake. Aztertuak ditugu hemengo ta hango, baina argi handirik ez dugu izango. Maite behar genuke azal eta fondo, askota gaizki baino gutxi eta ondo. Bueno, nik nire azken gaia gure zuen. Eta King Kong teoriak nazen nahi zenez, King Kong teoriakin bukatuko ez, zenari borobiak iztia gustatzen zait. Eta lehenengoa ataleko busketa bada, eta azkena liburua izten duen pasartea. Eta balaxe dio. Feminismoa iraultza bat da. Ez da marketingeko leloen berrantolamendu bat. Ez da felazioa edo bikote trukaketa sustatzeko kanpaina bat. Auzia ez da besterik gabe soldata osagarriak hobetzea. Feminismoa abentura kolektibo bat da, emakumeentzat, gizonentzat eta gainerakoentzat. Jada abian den iraultza bat. Mundu ikuskera bat, aukera bat. Kontua ez da emakumeen abantaila txikiak gizonek erdietxitako onura txikiei kontra jartzea, baizik eta dena leherraraztea. Eta hoiek horrela, agur neskak eta hobeto ibili. Ze izan. Bueno, gaia da, ze izan da eta ze da zuentzako feminismoa. Wow. Micrófono hartu eta esan. Cris, micrófono hartu eta esan. Hitza ezagutu baino lehenago nik bai neukan zentzuna. Gero irakurtzen lagundu zidan nizeakatzen ninduna. Feminismoa kontzeptu bat galde askoren erantzuna. Eta berba bat bitan esan da enpatxua sortzen duna. Ez da bakarrik
Feminismoa da ohartzea etzarela gaizkilea, ta patriarkatuan seme bat dela sorbaldako epailea. Feministaren alaba naizta, beraz natural zen soka, gero erreka hortatik edan, duna basoka, basoka. Feminismoa biak baititut, ukendu eta erronka, urte osoko pakea eta eguneroko borroka. Bizitu ondoren irakurri nun hori esan dut lehenago. Beldur naizta ni feminismoak ote dituen biao. Bat hain ederra baina bestea okerra den dudan nago. Teoria asko badakigula bizitu baino lehenago. Bai izan ere sartzen denean, bular barrura gezia, ia obsesio bilakatzen da, ta hortan ezin etxia. Ta purka-purka nik lortu nuen sinisteko lizentzia, emakumeok kide garela eta ez kompetentzia. Lujan Biorena feminismoa, bi hau dituen arma, alde batetik dantzaldi bat da, beste aldetik alarma. Feminismoa da atzamar bat azkura egiten didana, ta pixkanaka teoriatik praktikara naramana. Ezin baitugu bakoitza bere konponbidetan aritu, dena ez dela individuala horregatik entenditu. Norberai pasa izan zaiona horra besteri aditu. Feminismoak azaldu zidan sustraiak sakonak ditu. Ta ez historia gure eskutara, datorren legez hartzea. Zuk esan duzun behatz horrekin sakonago aztertzea. Nahi dugun hori alduguneran jendaurrean kantatzea, ta entzuten dugun hori ta gu geutena zalantzan jartzea. Ta berriz
zeren txapelketara, neskak dabiltza topera, eta nereak apuntatzen zun susmagarria otea. Neretzako feminismoa da pasatzea unitatetik taldera, eta horregatik kantatzen dugu zuek biokin batera. Gaiekin ari ginen bersotan jotake, Ulertzen izan dugu nahikoa pasarte. Igual Danelek ere hartu nahi du parte. segi konbentzitu arte. Danelek prestatu du gaitegi sakona. Danelerena beti sakona ta ona. Paperetik letu du eta etzen broma. Zorionak Danele izan da kristona. Sakona izanagatik lertu da jentea. Komunioa izan da oraintxe betea. Zer nolako publiko onta potentea. Danele graziosa eta interesantea. Danele geratu da artista antzea. Oso harro egongo da gaur bere etxea. Piskat kostatu zaiona etortzea. Hala ere lortu du poliki letzea. Elgoibartik ezin da ta irten ezer txarra. Nerea beti izan da neska azkarra. Danele satelite eta usue izarra. Zu Hernaniarra eta nia Elgoibartarra. Hemen bakoitzak daukata bere errena. Zuek hemendik joan zinetela pena. Ordutik zuen esperoz dago herri dena. Etxean jardutea ez alda zailena. Danele eta usue herritik mundura. Horrietza ez altzaio deitzen zerebroen fuga. Bai. Gure euskal kultura gutxintzat mundu da. Ondo kostatuta bai, baina bueltatu da. Hemendik joan zinela jada zenbat urte. Lau bat izango dira ala esango nuke. Ta kontentu dagola hori esaten dute. Gaur ez joateko lotu egingo dituzte. Etxera bueltatzea ote da patua. Elgoibar alda horren madarikatua.
zuen tratua. Danele da elgoi batar ñoñosti hartua. Danele eta uxu ere Getarian handa. Aldamenetik jotzen dizut eta danba. Itxasoan aurrean eginez parranda. Nola leike Getari Elgoibarri izan da. Gazteria dijoa eta antza atzera. Ni pozik bueltatzen naiz noiz behinka etxera. Hemengo edertasuna giroa eta zera. Ba etorri zaite zu ona bizitzera. Nik hemen bizi ditut aita eta ama. Oiek ere Getarin dabiltzerri bana. Ilobak zaintzen antza badaukate lana. Herri txusiak ere badu bere xarma. Elgoibarrek baditu beraz gauza onak. Hemen pasa direnak ez dira eta bromak. Itxuraz txarrak dira herriaren sonak. Gela bat zurea ez baina itona monak. Elgoibar ondo dago plentxi ikusita. Terapia egiteko iten dute bisita. Rankina egintzazu ermutik hasita. Kaiola zatarrak ta txoria polita. Ez tezue baizango honen inbidia. Ni konfunditu eiten detonuzko bidia. Markinan bizi eta ez sartu ziria. Hernani ere ez daba ondarri bila. Baina Hernanik badu kasta bat laguna. Melodi zaharrenak kantatzen dituna. Jende sagardo zaleta gizon jatuna. Usatorre hoixe da guk ez daukaguna. Usatorre aipatu eta zer esan ba. Orain arte ez zara zu bertan izan da. Andonik behin intzion kriston propaganda. Ez naiz asko enteratzen da dena esan ba. Pentsatu usatorre jauregi balitza. Guk beti hande guzita antxe gure giltza. Ba nik ez dut zapalduta zer den bizitza. Usatorrek salbatu du bertsolaritza. Gure azortziko zitak izaten dira hor. Ba izango dituzte bi kamarero jator. Rotondatik irten behar da derrigor. Han revista pornoak eta todo motor. Beraz badu fama bat oso nabaria. Edo norentzako da Kristoren
zuen saria. Goizeko ordu batean han menu del dia. Urrenan feministon bertso bazkaria. Erdiak egiak ta erdiak gezurrak. Usatorrek entzunak ditu bai apurrak. Banila sortu ditut harentzat beldurrak. Barrandon utxlehorrak ta oliba ezurrak. Ta bestela ze berri da herri honetan. Zeo zer gehiago egongote da benetan. Feminista eta euskaldun azken asteetan. Bestela etortzen gera soilik gabonetan. Bertsolari biliak zarete eta klaro. Ni Elgoibarren gaiak ipintzeko nago. Kiroldegi zin eta Eliza badago. Hik ere torri behar apur bat gehiago. Beraz berriro zitak gabonak eltzia. Gaur artekuak ere eskasak etzian. Ez dakit joan garen erritmo bizian. Bilduko gera bendun 28. Nel? Bueno, pentsatzen nuen ja nire lanak amaituta zeudela, baina... Antzarrez ez? Usatorre eta beste errepaso eta gero kantatuko dugu zuen mesedez, agur esazteko. Eta eskerrik asko dan hori hain gogor txalo jotzen. Pasa ya. Feminismoa eta euskera eiziren atari jarri behar ditugu hoietatik hanbi. Plazerra da gaurkoan zenbat jende adi, gu pozik jardun gera zuentzat kantari. Herri txusietako jende ederrari.
etxean lantzean, berriro sentitzeko norbere etxean. Ze ondo trabatuta deusez gertatzean, ezkongairik gabeko ezkontzan antzean, hemen ospauko dugu dibortziatzean.